Euskadin, auzolana eta bereda izeneko tradizio luzeko herria erakundeak oso baliogarriak izan dira bizikidetza antolatzeko eta tokiko baliabideak kudeatzeko. Antolakuntza modu honetan ezinbestekoa da eragile ezberdinen arteko elkarlana. Berriak elkarlan praktika horiei erreparatzen die, hain zuzen, administrazio publikoaren eta herritarren arteko lankidetzari, hau da, lankidetza publiko-sozialari. Euskadin, halaber, herritarren eta administrazioaren artean gizartea eraikitzeko beste praktika batzuk bultzatzen dituzten hainbat erakunde eta proiektu dago. Eta berrian, pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela eragile horiek guztiak konektatuta eta elkarri lotuta egotea. Horregatik, eragile horiek kokatzeko eta haien arteko sinergiak definitzeko aliantzen mapa bat marrazten ari gara. Bestalde, berria behatokian, urteotan metatutako esperientziatik abiatuta, lankidetza publiko-sozialeko proiektuen anatomia bat egiten ari gara. Prozesu ireki honetan, inspirazioa edo ikaspenak ekar ditzaketen proiektu zehatzak aurkitu eta jasotzen ari gara. Horrekin guztiarekin, lankidetza publiko-sozialari buruzko kontakizun partekatua egiten ari gara. Proiektuak ikusaraziz eta horien emaitzak balioetziz. Horregatik, berriaren 3 lan ardatzetan, hau da, prestakutza, topaketak eta komunitatean gertatukoaren arrastro digitala uzten ari gara. Kontakizun hau ezagutu nahi baduzu, berriaren webgunera jo baino ez duzu, ero gure kanal sozialetara ere.